zer esan behar dugu, garazi? Esan. Kaixo. Zer ikusiko dute? Zer daukagu hemen? Pertsona mitologikoa. Ezagutuko ditugu, ezta? Ezagutuko ditugu. Ibai, zenbat da? Lau. Eta non daude pertsona mitologikoak? Hemen. Bale, oso ondo. Ezagutuko ditugu? Pasajaunak. Basajaunak. Eta zelakoa zarete? Handia. Bai. Maiale, eta zer deko zue? Luze. Ilea eta bizarra, ezta? Bai. Eta zertarako daukazue hori eskuetan? Zaintzeko animalia. Oso ondo. Eta non bizi zarete? Basoan. Basoan, oso ondo. Bai, orduan, animal... Noren lagunak zarete zuek? Noren lagunak? Animalien lagunak? Oso ondo. Bale. Lamiak. Eta zer daukazue? Eta zertarako? Esan fuerte? Orrazteko. Xabi, zer deko zu honetan? Ate honak. Eta non bizi zarete? Errekan. Eta zer gustatzen zaizu egitea? Abestu, ezta? Bale, oso ondo, lamiak. Eskerrik asko. Tartalo, eta zelakoa zarete? Eta? Eta izei zer egiten duzue, tartaloek? Zer? Janumeak? Eta zer gehiago? Ardiak, bai, ezta? Bale, eta Nat, zer deko zu? Oso ondo, oso. Izei, ale, non bizi zarie? Genduzkoen, non? Kodazulan bizi zarete? Non? Mendietan, ez da? Oso ondo ze! Nortzu zarete? Sorginak. Bai, eta zelako zarete? Onak eta txarra. Zer deko zu? Errantxa. Eta zer egiteko? Oso ondo. Eta zer egiten duzue? Edabe magia. Non? Lapikoan? Bai, oso ondo. Eta zer deko zue? Kapela, oso ondo. Zer laberarete? Euskilodeak. Eta non jartzen ditugu eguzkilodeak? Atean. Atean, zertarako? Zertarako? Gaiztoak ezatzeko. Oso ondo. Eta zer egiten dute? Ziztatu. Eta, hain gero, non arkitzen ditugu? Mendian. Oso ondo. Orain, guztiak. Prest. Bai, lasek, Bi eta 3.